da, ialdatek ez daula. Mundara izangoa erabilgarri, bai oain txuriek izteana berrien, bat izateko. Pista estaliek, material plastikoa argile guztiok, eta hemen ikusta pasarela berrien. Non goikoa ate berreketatiken, berilekoa jatxikoa. Lehiukin erabilera bizitako gela, beti argi naturala lehenetxi da, eta gero komenta ez dena baita ere oso garantzitsu da, erekin berri honetan, 1 kilowatteko eguzki panel instalazio batekoa. Legez udalak bere eraikin publikotako energi guztia sortzeko gai izan behar du, udala prozesu hortan sartuke dago, gaizuriko tengatuen, fotoiko tengatuen, jarri ditun guzti panelakin, eta amengo instalakuntzakin, horretxuko udalak, beteko luke, legiek exikitzen dion, eguneko bere eraikinetako energiek sortzeko gaitasun. Eta,